Kaixo, gaur hitz egingo dugu berezkotasuna edo espontaneotasunari buruz. Kontzeptua jo ikusi dugu beste gai batean, kurtso osoan zehar, baina gai honetan ikusiko dugu nola identifikatu ze oksidazio edo ze erredox erreakzioak diren espontaneoak. Hau oso garrantzitsua da gero pilak ondo ulertzeko, gaiaren hurrengo atala da pilak. Nola eraiki dezakegun pila bat. Beraz, pilak ondo ulertzeko espontaneotasuna edo berezkotasuna ulertu behar duzue primeran. Honekin hasteko gogoratu behar dugun lehenengo kontzeptua da zer den erreakzio bat espontaneo edo berezkoa izatea, edo zer zen nahi duen espontaneotasuna edo berezkotasuna. Energia aporterik gabe gertatzen dena, hau da, berez gertatzen dena. Hau elkartzen baut honekin nik ezer egin gabe, ez berotu, ez inolako energiarik eman gabe, zer gertatuko den. Orduan, aztertuko duguna da berezkotasuna erredox erreakzioetan. Eta nola jakin dezakegun, ia erreakzioak berezkoak diren ala ez. Orduan, horretarako erabiliko dugu erredukzio potentzial estandarra deitzen dugun magnitudea. Hau idatzita ikusiko duzue hor 0 batekin gogoratu. Azkenean estandarraz esan nahi du baldintza estandarretan neurtuta dagoela, bakarrik hori. Baldintza estandarretan. Gogoratu baldintza estandarrak direla atmosfera bat eta 25 gradu zentigradu. Orduan, benetan estandar hori ez digu zer esaten, beti erabiliko ditugunak izango dira baldintza estandarretan neurtuta. Ze jakin behar dugu zer den? Hau, erredukzio potentziala. Eta orduan, zer da erredukzio potentziala? Espezie bakoitzak erreduzitzeko daukan gaitasuna. Gogoratu, erreduzitzea zer da? Elektroiak hartzea. Beraz, esan nahi duzuen moduan, erreduzitzeko daukan gaitasuna edo elektroiak hartzeko gaitasuna. Eta hemen nik beti esaten dudana. Zer da, edo esan nahi du gaitasuna? Hartu erraztasuna bezala. Eta hemen normalean nik esaten dudana. Bakoitza baukagu gaitasun jakin bat. Hau da, ni adibidez. Esaten bai date, kimika irakasteko edo lengua irakasteko nik zer aukeratuko dut kimika irakastea. Zertarako gaitasun gehiago daukadalako eta beraz niretzako errazagoa delako. Beraz, bi espezie baldin bauzkagu eta bere redukzio potentzialari begiratzen badiogu, zer jakin dezakegu espezie horrek zelako gaitasuna daukan erreduzitzeko edo elektroiak hartzeko gauza bera ba. Orduan, adibide bat jarriko dut. Hemen dauzkagu bi erredukzio potentzial. Orduan, erredukzio potentziala gogoratu zer da. Espezie bakoitzak erreduzitzeko daukan gaitasuna elektroiak hartzeko. Beraz, hemen daukagu erredukzio potentziala, gogoratu 0 batekin adierazten dugula, eta gero hemen agertzen den erdi erreakzioa, hau da, kobre bipositibo, kobre noranzko honetan, adierazita dagoen noranzkoan beti izango da erredukzioa, erredukzio potentziala delako. Orduan, kobre bipositibotik kobrera pasatzeko hori da erredukzio erreakzioa. Beraz, oksidazio erreakzioa jarri nahi badut, zer egingo dut kobretik kobre bipositibora. Orduan, erredukzio potentzialetan eskumarantz, oda noranzko honetan, adierazita dagoen noranzkoa beti da erredukziorako noranzkoa. Hemen baita ere, zink bipositiborik zinkera pasatzea, zer da erredukzioa, elektroiak hartzea. Hemen beti egongo da horrela adierazita erredukzio potentzialak direlako. Ze jakin dezakegu honekin? Bi espezieak konparatuko ditugu. Lehenengoa, kobre bipositibo, 0,34 voltio, unitateak voltioak dira. Eta zink bipositibo, zinkara pasatzeko, minus 0,76 voltio. Orduan, bietatik zein dauka? Erreduzitzeko gaitasun handiagoa.
Noski, kobre bi positibo. Erreduzitzeko gaitasunik altuena zeinek izango du erredukzio potentziala altuena daukana. Erredukzio potentziala da, ze gaitasun daukaten elektroiak hartzeko edo erreduzitzeko. Beraz, kasu honetan, zeinek dauka baliorik altuena? Kobre bi positibo, beraz. Erreduzitzeko gaitasun altuena zeinek dauka? Pues, kobre bi positibo, vale? Zergatik. Bere erredukzio potentziala finkarena baino altuagoa delako, vale? Finkarena, fink bi positiboarena negatiboa da. Orduan, azkenean, vale? Zein da altuena? Kobre bi positiboarena. Horrek zesan nahi du, nik bi horiek elkartzen baditut, hau da, hartzen badut kobre eta zink elkartzen ditut, zein da erreduzituko dena, hau da. Bietatik, zeinek aukeratuko du erreduzitzea. Pues gaitasun handiena daukanak. Kasu honetan, zein da gaitasun gehiago daukana erreduzitzeko? Kobre. Beraz, bi hauetatik zein erreduzituko da? Kobre. Vale? Eta hau da espontaneotasuna edo berezkotasuna erredox erreakzioetan. Horrela supererraza bakarrik erredukzio potentzialak begiratuz, vale? Ezarri dezakegu zer reakzio izango den espontaneo edo berezkoa. Adibide bat. Jarraituko dugu orduan adibide honekin. Beraz, nik idazten badut horrelako reakzio bat, vale? Bakarrik erredukzio potentzialak begiratuz, badakit gauzatxo bat. Zein da erreduzitzen dena? Bueno, bi espeziak hartzen ditut, eta ni badakit pasatzen dela kobre bi positibotik kobrera. Noranzko hori da hemen agertzen dena? Bai, orduan ni badakit hau izango dela erredukzioa. Noranzkoa hau beti delako hemen agertzen den noranzkoa, beti delako erredukzioaren noranzkoa. Beraz, kasu honetan, ni badakit kobre bi positibotik kobrera pasatzeko elektroiak hartu direla. Gogoratu erredukzioa beti elektroiak hartu. Zenbat? Pues bi. Vale? Orduan asko pentsatu gabe erdi erreakzioa ezarri dezakegu. Vale? Eta bestea, zinketik zink bi positibora pasatzeko, vale? Hemen agertzen den noranzkoa da? Ez, kontrakoa, ezta? Da noranzkoa hau. Agertzen den kontrakoa. Zink bi positibotik zinkara izango litzateke redukzioa. Beraz, kontrakoa agertzen bada, pues hori da oksidazioa. Beraz, hemen gertatzen da bi elektroi galtzen direla. Vale, badaukagu erredukzioa eta oksidazioa. Vale, gogoratu baita ere oksidatzaile eta erreduktore, vale? Erredukzioa gertatzea nork eragiten du? Erreduktorea. Beraz, nork eragiten du? Zink. Vale? Zink eragingo du kobre bi positibo erreduzitzea. Eta oksidatzaileak nor izango da? Kobre bi positibo. Kobre bi positiboak eragiten duelako zink oksidatzea, vale? Hori lehenengo bideoetan daukazu eta komeni da birpasatzea gogoratzen ez baduzue. Vale, orduan, kasu honetan, badakit zein den erredukzio erreakzioa eta oksidazio erreakzioa. Eta galdera, erreakzio hau espontaneo edo berezkoa da? Vale, hori erantzuteko ze begiratu behar dugu? Erredukzio potentzialak. Vale? Orduan, gure kasuan, erreduzitzen da kobre bi positibo. Vale? Hori da gertatzen dena. Gure erreakzioan, kobre bi positibo. Eta erredukzio potentzialekin jakin dezakegu zeinek daukan gaitasun handiagoa erreduzitzeko. Orduan, gaitasun handiena edo altuena erreduzitzeko nor dauka? Bueno, begiratzen ditugu erredukzio potentzialak eta zein da altuena kobrearena. Beraz, nork dauka gaitasun gehiago edo gaitasun altuagoa erreduzitzeko? Kobre bi positibo. Orduan, erreduzitzen bada. Erreduzitzeko gaitasun altuena daukana
erreakzioa izango da espontaneo edo berezkoa. Bai, ezer egin gabe gertatuko delako, hau da, gaitasun altuena daukana erreduzitzen bada, hori da berez gertakutuko dena, bale? Eta, pues bueno, planteatuko dugu beste adibidea. Imaginatu, ariketa berdina, ia planteatuta dagoen erreakzioa espontaneoa den ala ez. Ariketa berdina, bale, orduan. Horrela planteatzen dugu, eta lehenengo pausua beti erdi erreakzioak planteatzea. Beraz, lehenengoa. Kobre bi positibora eta zink bi positibo zinkara. Vale, beraz. Hemen, kobretik kobre bi positibo agertzen den kontrako noranzkoa, beraz, oksidazioa. Bi elektroi galdu. Vale, beste orduan, erredukzioa eta baita ere bi elektroi. Vale, orduan, hau da erredukzio erreakzioa eta hau oksidazio erdi erreakzioa. Vale, beraz, egingo dugu berriro aurreko analizia. Berezkoa izango da nik planteatutako erreakzioa? Bueno, pentsatuko dugu, a ber. Zein da erreduzitzen den espezia? Erreduzitzen da zink bi positibo, ezta? Hemen ikusten dugu zink bi positibo hartzen dituela elektroiak, hori da erredukzioa. Beraz, hori da erreduzitzen dena. Eta erreduzitzeko gaitasun altuena daukana, zein da? Kobre bi positibo. Orduan, hauek biak zer gertatzen da? Ez datorrela bat. Hau da, gaitasun altuena daukana da erreduzitzen dena? Ez. Beraz, hau gertatzeko, erreakzio hau gertatzeko, energia aporte bat eman behar izan diogu. Berez ez da gertatuko. Nik kobre eta zink bi positibo elkartzen baditut, berez ez da ezer gertatuko. Energia ematen badiot erreakzioari, orduan bai, agian hemen planteatu duguna, kobre elektroiak galdu eta zink elektroiak hartu gertatuko da, baina berez ez da gertatuko. Zergatik gaitasun altuena daukana erreduzitzeko kobre bi positibo delako, eta nik eskatzen ari diot zink bi positiboari erreduzitzea. Beraz, berezkoa den ala ez aztertzeko, zebiratu behar dugu beti erredukzio potentzial estandarrak. Baliorik altuena daukana, erreduzitzeko edo elektroiak hartzeko gaitasun altuena daukana izango da. Beraz, kasu honetan ez da berezkoa. Erreakzio hau ez da berezkoa. Energia aporte ekstra bat behar du gertatzeko. Horrela berez ez da gertatu.